Kazeresen jaio nintzen, eta gero hiru edo lau urtekin etorri nintzen Euskal Herrira, Lasartera, nire familiarekin, eta eskondu arte Lasarten bizi naiz. Dena beraz, familia, senarra, dena beraz. Ni hasi nintzen euskaltegian 35 urtekin, nola? Umeekin, benetan inmedietan. Gero nire lagunak, umen gurasoak euskaraz hitz egiten eta nik ez errez, eta azkenean, jo, ni pentsatu nuen zerbait egin behar dut, euskara ikasi behar dut. Baina lanea hori esan dizut, eta orain, momentu hortan, denbora libre dakat, lan gutxigo dakat, eta orain ikasten ari naiz. Beti eduki dut, arantxo txiki bat euskararen gatik, ez dakit, lortzeko, mai bat lortzeko, hitz egiteko, eta hori, eta orain, momentua orain da. Ba, ni pentsatu dut nire mailaren gatik, belarri prest. Eskatzeko, jendea eskatzeko mesedez, nirekin euskeraz hitz egin nik ondo ikasteko. Txikitan egon nintzen euskaltantza talde batean, eta hortik maitemenduta geratu nintzen. Hemengo kultura, hemengo gauzak, eta gero, ba, hizkuntza niretzat oso polita da. Desberdina da eta oso polita da. Eta ezin dugu galdu.